Atzo Lisboatik voltatu ostean, Reala gaur goizean itzuli da entrenamenduetara Zubietan. Aste hau, Ingalaterran amaituko da, Coca-Cola biraren azken fasearekin. Gaurko lan saioan, Carlos Martínez eta Jon Ansotegik denekin hartu dute parte, eta Xabi Prieto eta Markelek lan pertsonalizatua egin dute, kapitainak, barruan eta zelaian eginez. Talde txuri urdina, gaur arratsaldean bostetan itzuliko da lanera. Bihar 10:00 izango du lan, eta asteazkenean 11:00, arratsaldez, Zarautzen, Sociedad Deportiva Eibarren aurka jokatu aurretik. Ostegunean, taldeak atxeden izango du, eta bazkaldu eta gero, Ingalaterrara abiatuko da, Coca-Cola biraren azken fasea betetzeko. Larun batean jokatuko du, hango lehen partida, Tottenhamen erreserba taldearen aurka, klub ingelesaren instalakuntzetan. Ingalaterran, Coca-Cola biraren baitan jokatuko diren hiru partidetatik lehena izango da.